Egunon eta ongi etorriak Euskaltzaindiaren egoitzara. Urteroko hitzorduari jarraituz, gaur apirilaren 11an, Euskaltzaindiaren Bilboko egoitza honetan 2018ko Resurrección Maria Azkue literatur sariak banatuko dira. Dakizuenez, Euskaltzaindiak berak eta Bilbao Bizkaia Kutxa Fundazioak antolatzen dituzten sari hauek, idazle gazteak literatura mundura erakartzea dute helburu nagusia. Resurrección Maria Azkue literatur sariak 1981 urtetik aurrera haur eta gazte literaturari loturik daude. Eta gaur egun oso ezagunak diren bertsolari, kazetari eta idazle sarituak izan dira urte guzti hauetan zehar. Zorionak irabazi duzuen hori, baina gogoratu nahi nuke baita ere sarituak izan ez direnak, aurkeztu diren hainbat eta hainbat gazte, eta haien konpromisoa ere eskertu nahi nuke horrekin batera. Nabaritzen da idatzietan, zein kezkatuta zaudeten gaur egungo gaiekin, ondo ezagutzen dituzuela, eta ederki jakin duzuela gai horiek txertatzen modu literario batean. Eta hori gertatzen zaigu bizitzarekin, eta hori da idazlearen lana. Konturatzea pare-parean daukagunaz eta ikusten ez danaz. Badakizue gero etxera bidean edo kotxe hartzen baldin badezu eta paso nivel bat zeharkatzea tokatzen bazaizue Euskal Herrian eta Espainian oro har seinale bat ikusiko duzu, kontuz jarriko du, ezta? Kontuz, paso nivela edo. Eta aldiz Portugalera joaten bazarete beste zerbait agertzen da seinaletan. Seinaletan hitz hauek agertzen dira, 3 aditz. Gelditu, entzun, begiratu. Eta hori da zuen lana. Bueno, lehenengo eta behin urtero esaten dugun bezalaxe, eskerrik asko zuei parte hartzearen. Eskerrik asko zuekin batera naizta sarituak izanez parte hartu duten guztiei. Eskerrik asko nola ez zuen maisu eta irakasle, maisu mastra eta irakasle izan diren hoiei eta zuengan piztu dutenak literaturaren garra eta literaturaren mentzet gogoa eta grina. Baina zuek ere ikusi duzuen nola beste batzuk ere zuen aurretiaz etorri diren eta hori nahi dugu, gure aldetik, BBKaren aldetik eta gure aldetik, eta beste batzuk ere etortzea. Horrek erakusten duelako, beti esaten da, hain zuzen ere izan garelako gara eta garelako izango garela. Eta horrek erakusten du, azken baten zuek egindako alegin horrek frutuak eman dituela eta bestelako aleginak ere etorriko direla. Etorkizuna zuena baita, eta guretzat
euskaltzaindiarentzat aurten etorkizun hori berezia nahiko genuke. Nolabait azpimarratzeko modukoa, besteak beste 100 urte egiten dituelako etxe honek. 100 urtetan euskararen alde, euskararen mesederako, baina alperrikoak izango lirateke 100 urte horiek, zuen aleginak, jente gaztearen alegina tartean izango espagenu. Hori nahi dugu, horretan eta horretarako saria jaso dituzue, uste dugulako zuek etorkizunean, zuek izango zaretela nolabait edatzaileari edo zabaltzailerik egokienak euskararentzako eta euskal kulturarentzako. Behar bada zuetariko batzuk literaturaren mundua edo literaturaren aria hartuko duzue. Beste batzuk aldiz kimiko, fisiko, ekonomista edo ze esango dizuet. Edo bestelakoren bat izango zarete. Baina seguru nago beti gogoratuko duzuela gaurko eguna eta gaurko egunean eta gaurko ikasturtean egin duzuen alegina euskararen alde